Nik baserritik espero dutena ondo pasatzia, lagun berriak zautzia, dena ematea joango naz. Nik uste dut baserriko esperientzia oso polita izango dela. Jende ona ezagutuko dudala, animaliakin eta naturalezarekin ere ingurunean egongo naiz. Gainera igual nire euskara landuko dut eta baserrian bizitza nola dela ere uste dut ikasiko dudala. Nik espero dut esperientzia honi buruz lan gogorra izango dela, baserritarrek ez duela ez bat pasatuko eta behintzat maila erakutsi egin behar da. Nik baserrian esperientziaz espero dutena da esperientzia polit bat izatea, jentia ezagutzea, jente berrixa, lagunak itxia ero. Eta ahal bada irabazti, irabazten tope, enaz fan behar denporia pasetan. Programa honen esperientziz espero diat jendea ezautzea, ni jendeekin hobeto relazionatzea baita, eta dakiten esperientzie, tokatzen zaten parejai trasladatzea eta bikote itxuroso bat egitea. Esperientzia hontaz espero dut, zozer berrixa, jente berria ezagutzea, partaide ezberdinak egongo gare, baserritarrak, kaletarrak, eta espero dut ikastia asko, eta be bai erakustia apur bat nire habilidadiak ero holan zeintzuk izango dien, ez? Esperientzia hontaz nik uste dut, ikasketa polit bat eramango dutela, beste mundu berri bat ezautuko dutela, eta beste pertsona batzun bizitzaren nolakoa dan. Ondo pasatzia, jende asko ezautzia. Ah, bai, hombre, claro, bai, irabaztea, claro. Pixka nijoan ere burua proban jartzea, baserritarrak ezagutzea baita, horko bizitza ezagutzea, eta baita reality show batean parte hartzea, ez? Esperientzia espero dut ona izatea, baserriko lanak ezagutzea, jendea ezagutzea eta mundua pixka bat irekitzeko. Esperientzia, ni noa bizitzera, nire esperientzia da disfrutatu. Egunak eta egunak nahi dugun egunean pasa, baina disfrutatu a tope. Baserrietaz espero dutena da, Oiartzunen bizi arren, hurbiltzea gehiago bertako ohituretara eta egitekoetara. Baserrira joten espero dut pixka bat, gehiago ezagutzea baserritar baten bizitza eta egunerokotasuna. Baita ere ikusi pixka bat nondikan datozten hainbeste maite ditudan txuletak eta tortillak egiteko arrautzak, eta txakolila erdia baldin bado, hobe. Gaztea.